Mintza praktikaren proiektua martxan baita aukera zoragarria euskara aurrez aurre beste norbaitekin banaka edo taldean praktikatzeko. Arantxa, zuk mintza praktikan inoiz jardunzara norbaitekin edo jardungo zeinateke edo... Denbora banu bai. Ni ez, baino oso urbileko persona bat bai, urteak darama. Neri interesgarriena kontu ontan iruditzen zait, taldea daramanak, ez parte hartzaileak baizik eta daramanak, bolondresa dirala. Ez dutela musutruk egiten dutela lana, eta hori gure gizartean ez da oso maiz ikusten den zerbait. Altxorra handia da hori. Altxorra handia da. Horrek konpromisio eskatzen du, eta gero, ez dakit, bizi geran gizartean, gero eta gutxiago dira era hortako lana. Nik asko estimatzen dut lan hori. Ba, mintza praktikak oso ekimen ederra benetan, egitasmoak eskaintzen dituen aukerak inoiz baino gehiago dira, eta izen ematen epea zabalik dago. Azalpen gehiago emateko, gurekin da Carolina Suarez. Etan gu geugarena. Kaixo, Carolina. Bakano. Arratxaldeon. Zer moduz? Arratxaldeon ondo. Oso ongi. Bueno, ba, zuek entzuten aritu naiz, eta, bueno, ez, bide honetik izketan aritu zarete, eta galdetu nahi nizuen eazuek badaukazuen hobirik, zaletazunik ez dakit, asko gustatzen zaizuen zerbait. Asko gustatzen zaiguna. Ola, zerbait berezia desberdina. Mendira joatea. Bai, bueno, hori izango nuke adibidez. Adibidez. Bai, handi buelta bat egin eta alden bitartean itxasuan bainatzea. Hori ere, alden arte. Hori ba, begira, alako zaletazunak egin bitartean, mintza praktikak ere egin daitezke. Ez dakitak izuen, baina mintza praktikak orain dela 31 urte hasi ziren egiten, eta dinamika oso oso erraza da, ez? Arantzak berak ere azaltzen zuen egin batean, ba, euskara ondo menperatzen duen norbait, ba, euskara ikasten ari den, edo eta maia hobetu nahi duen lagun talde batekin elkartzean datza egitasmoak, eta ba, euskaraz hitz egitea, badakizue, euskaraz hitz egiteko gogoak izatarekin nahikoa badela, baina ni Hondarribian ego naiz, eta esan diate geroz eta jende gehiago animatzen dela, ba, ez dakit, ba, yoga egitera doala, boxeoan doala, mendira doala, eta alako taldekin ba, euskaraz hitz egitera ni esan bezala. Hondarribian ego naiz, eta ego naiz Julen, eta Maiterekin zoragarriak biak bata bide laguna, eta besta ba, euskara ikasi dugu, bere maila hobetu nahi duen pertsona batekin, esan genezake mintza praktika txiki bat egin dugula, beraz ikusazue. Kaixo, bikote, esei naiteke zuekin? Bai, noski, getorri. Mintza lagunak zarete zuek, ez da? Hori da. Eta nik badakit mintza praktiken izen ematea Euskal Herri osoan zabalik dagoela, baina badakit ere hemen Hondarribian dagoeneko martxan badirila hainbat talde lagun zuek hoien parte zarete? Bai, hori da, Hondarribin momentu honta, bueno, pasaden ikasturtean, gutxi gora bera 15 talde zeren martxan, eta 15 talde egin artean dare kakorratz talde bat, badaukagu baita ika talde bat, eta gero tarteka badaukagu Iñaki Ezeiza, bera asko biltzen da mendixan, orduan antolatzen dozku dan ondako moduko paseotxe bat, bai. Eta Julen, tira, nun ibiltzen zara zu gustoko? Niri hitz egitea asko gustatzen zait. Nire bizitzan ez dago aukera gehiegirik euskaraz hitz egiteko. Orduan talde hauek dira niretzat ba aukera honena. Orain animatzen zara ba bueno kalean eta bueno bestelako espazio batzuetan euskaraz egitera gehiago. Arazorik aurkitzen ez badut beti euskaraz saiatzen naiz hitz egiten bai. Eta Maite, zer da, ez? Ba lagun ezberdinak batzea euskaraz egitera, ekitera. Julenen kasu ez da, baina beste batzuetan euskaltegiti datoz azterketak eta pizkat euskararekiko dauken ikuspegi hori, ba ez txarra, baina askotan negatiboa da, ordan horri buelta emotea eta ez, ba, posgarrixa da. Zer esan behar zaio jendeari animatu dadin, ez, mintza praktika hauetan parte hartzeko? Zure beharrekin moldatzen den talde bat aurkitzea ez dela hain zaila, orduan saiatu eta ikusi. Eta hau aprobetsatu, zeren beste lekuetan ez dago aukera. Hortxe, Hondarribian izan gara, Karol, bai. Hondarribian izan da, zure herrian. Bai, alaxe da. Ta, esaten zen digun, zuk oso hurbileko norbait daukazula, ez da? Mintza praktika prozesu honetan sartu eta dabilena. Urtetan, eta berak esaten du, bi denetik dago, ez da, mintza praktika taldetan, baino, bi talde nabarmentzen ditu berak. Bat, erretirua hartu ondoren, bat txikitan, kasetako euskera hori erdi astua dutenak, eta berriro berreskuratu nahi dutenak, eta bi, asko gainera, azterketa bat daukatenak eta azterketa horretarako maila bat behar dutenak, lanpostu bat lortzeko edo
bi horieko mendira, berari tokatzen zaizkion, bai, persona mota. No. Ba, arrazoiak arrazoi, Karol, nola eman dezakegu izena? Ba, begira, oso erraza da. Bakoitzak bere herrian euskara elkartera hurbilduta edota euskaltegira hurbilduta galdetu dezake, ba, zein talde mota dauden edota proposatu baita ere eta bestela sarean eman daiteke izena 3v.mintzalaguna.eus atarian eta esan beharra daukat gaineran dagoela jendea ez daukana astirik ba aurrez aurre egiteko mintza praktika hauek eta ba sarean egin daiteke, ez? Ta hor ikusten da nola euskarak berak ba Euskal Herriko mugak ere gainditu egiten dituen eta Maitek berak kontatzen zidan nola ba diasporako jende pila batekin hitz egiteko aukera izan duen. Ba Carolina Suárez, eskerrik asko. Beste behin etortzeagatik, viva mintza praktika.